Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk borondate berean bat egiten dituzu zure leialen bihotzak. Arren, emaiozu zure herriari, zure aginduekiko maitasuna, eta zure baitare promesen esperantza. Modu hortan, eguneroko neketan gure bihotzak benetako zorionean sendo manten daitezen. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik, egun haietan gentilak eta judutarrak haien agintariekin batera apostoluak iraindu eta harrikatzeko asmotan zebiltzan. Baina Paulok eta Bernabek horretaz jabeturik Likaoniako, Listra eta Derbeko herritxo eta inguruetara iges egin zuten. Eta han ere berri ona zabaltzen jardun zuten. Bazen Listran oinak elbarri zituen gizon bat. Sekula oinez ibili gabekoa zan, jaiotzetik zegoan eta elbarri. Paulori entzuten ari zen batean, Paulo begira jarri zitzaion, eta osatzeko adinako sinismena zuela ikusirik, oihu handiz esan zion. Jarri zutik, oinen gainean. Salto batean zutitu eta ibiltzen hasi zen. Paulok egindakoa ikustean, jendetza oihuka hasi zen, Likaoniako hizkuntzan. Jainkoak jetsi zaizkigu gure artera, giza irudian. Bernaberi Zeus esaten zioten, eta Paulori Hermes. Hau zen eta hitz egiten zuena. Herriko sarreran zegoen Zeusen tenpluko apaizak, zezenak ekarriarazi zituan, lore sorta zapaindurik hiriko ateetara, eta jendearekin batera oparitzat hil nahi zizkien apostoluei bere omenez. Ohartu zirenean Bernabe eta Paulo apostoluak euren soingainekoak urratu eta jendearen artera sartu ziren oihuka. Lagunok, zertan ari zarete? Gu ere gizakiak era zuek bezala, eta berri honau adierazten dizuegu. Hain zuzen, utzi ditzazuela gezurrezko idoloak, bihurtu zaiteztela jainko biziarengana, zerulurrak, itsasoa eta hoietan dagoen guztia egin ditunarengana. Joandako gizaldietan jainkoak herri bakoitzari bere bidetik joaten utzi dio, baina ez bere burua ezagutzera eman gabe, egiten dituen mesedeen bidez euria eta urtaro aberatsak bialdu dizkizue zerutik, eta janariz eta pozez bete zaituzte. Hitz hauekin nekez bada ere, kendu zieten gentilei burutik oparia eskaintzeko asmoa. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Gure gandago, aleluia. Jauna zuekin.
eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikasleei, nire aginduak onartu eta betetzen dituenak, horrexek maite nau, eta ni maite nauena, nire aitak ere maite izango du, eta nik ere maite izango dut, eta agertuko natzaio. Esan zion Judasek, ez Iskariotek, besteak baizik, jauna, zer delata, agertuko zerazu, guri, eta ez munduari. Jesusek erantzun zion, ni maite nauenak gordeko du nire hitza, nire aitak maite izango du, eta aita eta biok harengana etorriko gera, eta harengan egingo dugu bizilekua. Ni maite ez nauenak ostera, ez ditu gordetzen nire hitzak, eta entzuten duzuen hitza ez da nirea, bialdu ninduen aitarena baino. Zuekin egongo naizen artean, esan dizuet hau, baina aitak, espiritu laguntzailea, espiritu santua, bialiko dizue nire izenean, harek irakatsiko dizue dena eta gogoraraziko nik esan dizuedan guztia. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko lehenengo irakurgaian, apostoluen eginen liburuan, entzun dugu Paulo eta Bernaberi gertatutako oso pasadizo berezia. Alde batetik hasi ziren berri ona zabaltzen, garai hartako herrixka batzuetan, aurrena batzuta joan ziren, baino bertan harrikatu nahi zituzten eta beste batzutara joan ziren, Listra eta Derbe eta inguru hortara joan ziren. Eta hain zuzen ere pertsona bat zegoan elbarria jaiotzetik. Eta bertan fedez sumatu zuen Paulok eta alak jangoikoari eskatuta miraria gertatu zen eta sendatu zen gizon hura. Orduan, han zeuden guztiak, gentilak, beren erlijioa zeukaten, eta pentsatu zuten jainkoak etorri zirela. Politeismoan sinesten zuten, Zeus eta Hermes, bi greziar mitologiako jainko ziren, eta pentsatu zuten horietako bi haien artean zeudela, horregatik halako miraria egin zutelako. Haien fedeak hortara eraman zituen pentsatzera, bi gizaki haiek, bi jainko zirela. Eta hor tentazioa baita ere, Paulo eta Bernaberentzako, haiek esan izan balute, bai gu jainkoak gera, danak prest zeuden haiei sakrifizioak eskaintzeko nahi zuten guztia emango zieten, baino haiek dudik gabe, haientzako importantena etzan, bere burua besteen aurrean jartzea, ejemplu bat bezala, edo haien berrion pertsonala transmititzea, baizik eta Jesu Kristorena, benetako jangoikoarena. Horregatik, haiek garai hartan egiten zuten keinu ura egin zuten adierazteko eskandaloa, adierazteko zerbait grabea pasatzen ari zela. Eta horregatik haien soinekoak urratu zituzten. Garai hartan, hori izan ohitura urratu zituzten eta orduan danak isildu eta hasi ziren oihuka gu gizakiak gera zuek bezala, gu gizakiak begera, baino bialdu gaitu benetako jangoiko bakarrak. Horregatik esan zieten usteko haien amuleto eta haien idoloak eta jainko bakar hori adoratzeko. Berak egin zituela, bereari esker bizitu zirela eta horiek denak esan zizkieten. Jangoikoak ekintza horren bidez eta gero Paulo eta Bernaberen zuhurtasunez esan genezake jende guzti hura bereganatu zuela. Jende haiek asko, seguru asko, kristau bilakatuko ziren egun hartan. Eta gaurko evangelioan Jesusek bere ikasleei agindu die Espiritu Santua. Paskoako 5. astean gaude eta esan genezake ja gerturatzen ari dela Pentekostes, hainen egun importantea. Ikasleek Jesusen piztuera gertatuta gero ez zeukaten fede zalantzarik, lehenagotik bai, badakigu bakoitzak halako ibilbide ezberdin edukizuela, baino danak Jesus ikusita halako komentzimendua zeukaten. Baino oraindik
bildurrez ibiltzen ziren. Ez zeukaten halako adorerik, oraindik kanpora ateratzeko indarrik ez, eta hori ez zen gertatu Pentekostes egunera arte. Hau da, Espiritu Santuaren indarra eta argia jaso zuten egunera arte. Eta horrek eman ziren. Horregatik, horrek gogorazi behar digu, gure fedea Jangoikoarengandik datorkigula. Eta Elizaren zabaltzea, berri ona ezagutzera ematea, gure fedea bestei transmititzea, ez da gure indarrez edo gure abildadez lortzen dugun gauz bat, baizik eta Espiritu Santuak bere argiz eta bere indarrez, bere graziaz egiten duen bat baizik. Hoxe da, eskatu behar dioguna Jangoikoari, fede sakon hori, eta baita ere fede horrek sorrarazten duen itxaropen sakona. Eta egingo ditugu orain gure eskariak. Egunero bezala, akordatuko gera gaixorik dauden guztien alde. Medikuak, osasun munduko langile guztiak, denak gogoan izango ditugu. Luze joaten ari da, egia da, zenbait tokitan ikusten direla itxaropen izpiak, baina oso luze joaten ari da, eta izugarrizko lana egiten ari dira osasun munduko langile guztiek. Eta alde batetik eskerronez, eta haien alde eskatuz kristauok dudik gabe Jangoikoari errezatu behar diogu. Baita ere gogoan izango ditugu, pobreenak, bakarrik daudenak, inor ez daukatenak, horiek denak hartuko ditugu gogoan, eta Jangoikoak denei lagundu dezagun. Hartu aita zerukoa, jainko ta jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Gure otoitza jauna eta gure eskaintza zure gogokoak izan daitezela, eta modu hortan zure graziak garbituta, zure sakramentuetan behar bezala parte hartu dezagun Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin, eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina, eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, osanna, osanna zeru goienetan.
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogit ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu, zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin. Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezera lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman jozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen, jaunaren pakea, beti zuekin eta zure espirituarekin, eman jozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira daituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazu hitz bat eta sendatuko naiz Kristoren gorputzak. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialdun beti erekoa. Jesu Kristoren piztueran bizitza eternorako jaio arazi gaituzu. Egizu
Paskoako sakramentuek gugan fruitu ugari eman dezaten. Eta zure janari honek eman berri diguzunak gure bizitzak sendotu ditzala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin bere ikazaintzatela jainko guztiadunak. Aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen, zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari. Nere ama txitlazana, ni zuretzat arnazu, lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu. Lagunduta gorde beti, zeruratu nazazu.